Apa, bikote! Eseri lasai. Gaur irratia telebistan, ze ondo. Horrelaxe. Ez ondo. Bueno, askotan ekonomiaren zenbakiaketan neurtzen dira, enpresek eta urte bukaerako kontuak izten dituztenean, ezta? Zer moduz doa, Maider, zuen produkzioa zer moduz doa, zuen faktoria? Bueno, zorionez guk beste tempo batzu dauzkagu, irratian beste modu batera funtzionatzen dugu, beste plazo batzuk dauzkagu, beste epe batzuk, eta geure buruari denbora pixka bat ere eman diogu, lehendabiziko balorazioik egiten hasi aurretik, baina bueno, txukun goaz, aurrera goaz, eta badaukagu bide bat oraindik urratzeko. Eta sensazio hori ere ez, ez da. Eman dio gure buruari autokonplazentzian erori gabe arnasa hartzeko aukera, itoaldiak baino gehiago izan ditugu, baina pixkanaka jungea aurrera eta zorionez egoera ekonomikoa baino beto badoa, goizako faktoria. Horrek esan nahi du, entzun dudanaren arabera, zuen faktoria edo zuen lantegia dela tarteka era artisauan lantzen dena eta beste batzutan produkzio katean aritzen zaretela, ezta? Bai, produkzio katean segurasko nahi baino gehiagotan. Eguneroko martxak eta eguneroko ritmoak eta agintzen duelako, eta egunero 3 orduko jarduna egiteko, suari egurrasko bota bartzaiolako. Artisauan lan egiten denean, mimoz lan egiten denean, nahiz eta egunero alegintzen garen horretan, eta sentitzen duzunean, gaur bai, nahi genuen modu horretan, aurkeztu dugu beste poixu batekin joaten gara etxe. Eta beti planifikatuta, dena ez da improvisatuta, edukiak kasu batzutan nahi baino lotuago doaz, nahiko genuke gerri gehiago eduki improvisaziorako eta eguneko alikatzeko, baina gauden egoeran gaude, bizigaren tokian bizigara, eta orduan edukiak alik eta elanduenak, baina beti gizarteak ematen digunetik eta aktualitateak ekartzen digunetik pixka edanez. Guk ere izaten dugu gidoi bat, irakurri beharrekoa eta esan beharrekoa, baina baude batzuk beti gidoitik irten dabiltzen direnak, eta beti improvisatzen dutenak, bi langile gehiago, faktoria honetarako, biba Mikel Elizegi eta biba Agus Barandiaran. Epa! Kaixo! Ederra baina mizkea, Gauza erra da gidoia ez izan. Nik esan nuke hona dela gidoitik irtetea, baina gidoia izatea ere hona da. Bueno, igual hori hobe da. Zuk esan duzune igual hobe da. Batzutan larregi ere hitz egiten dugu, batzutan ba. Eta entzun, zuek irratizaleak zarete? Bai, eta Euskadi Erratia goixero jartu hori ala da. Eta egia da gainera ez da ondo geratzearen, ni beti Euskadi Erratia. Nik berai esan diet ez duela denborarik entzuteko. Baina guain dela 30 segundu, eta bera testigua esan diot, gustatuko litzaidakela irratin lan egitea. Ez dut, benetan esaten dut, esan dizut, bai. Sekula, telebista probatu dut, eta gustatuko litzaidake probatzea irratia. Makiatu gabe estudiora, baita ere, etxeko zapatilekin, igual apasekin, baina benetan esaten dizut, iruditzen zait politia dela. Bai, oso polita da. Politia eta beharrezkoa ere bai, munduko nondik norakoak eta munduaren martxa ezagutzeko. Zuen ustez, irratia da aproposena munduaren martxa ezagutzeko, Maider? Ez dakit munduaren martxa ezagutzeko, baina gure eta gu Euskal Herritik ari garen gure munduaren martxa ezagutzeko, bai, irratian ikuste dela gehien maite duzuna egiten ari zarela entzun dezakezun zerbait. Entzuten ari zara, beraz ez dizu telebistak bezala zentzumen, edo beste zentzumen nagusia den hori ere bideratzeko ez daukazu horren beharrik. Eta, gu alegintzen gara, hori, jendea bere jardunean ari den bitartean, gure mundu txikiaren berri ematen. Gurea, eta Mikel ere bada, oso kanpora begira bizi den persona bat, eta Mikelek ekartzen digu, bai, kanpotik eta... Bai, eta, komunikabide oso eskuzabala da, zentzu hortan, ez zaitu kateatzen, ez zaitu sofara, eserleku batera kateatzen, eta batez ere, nik uste irratiaren meritu handiena da, irudiak horrenbesteko pixu duen garai batean, liken, Instagramen eta streamingen aro hontan, audio formatuak oraindik ere bere tokia izatea. Irudiak ikaragarri itxutzen du. Eta aldiz, audioz sartzen dena, entzunez sartzen dena, ez dakit, belarretik sartu eta burmuinera, bihotzera, toki batera, bestera, baina beti zerbait piztera doa, ez? Eta zentzurtan eskuzabala ere bada. Ez bakarrik Maiderrek esan duenaren bidetik edo zara gauza egin dezakezulako irratien zuten, baizik eta, barruraino sartu eta modu batera beste ez da piztuko izulako. Hombre, nire ditzen zait albiste bat ematea irratitik zailagoa dela, ez? Igual zu kanpoan zaude eta hori ikusten ari zaren guzti hori esatea eta etxekok ulertzea, telebistako abantaila badaka, baina zuena meritu gehiago.
Bai, irudiaren soportea ez duzu hor. Hori da. Ez duzu hor, eta hori argita garbi zuk eman behar diozu entzuleari ez bakarrik ahots bat, maizik eta bi belarri eta bi begi. Hori da. Neurri handi batean ere batzutan eko genuke geure lan egiten dugun bitartean aurrean kamera bat ez izatea, zeguk baita ere zuzenekoak eta oso goera berezietan egin ditugu. Baina, bueno, denek dute beralde ona, beralde txarra, eta... Bai, eta imaginazioari toki gehiago uzten dio baita ere. Hori da. Usten ez duzu, kontatzen duzu, deskribatzen dituzu gauzak, baina azkenean, bueno, sortzen da hor beste... Magia esaten dena, ez da? Maider, eta irratia entzuten ez duzunean, o lanean ezagoenean, entzute duzu? Entzuten dut, nahi baino gutxiago, baina bai, ni beti izan naiz oso irrati entzulea. Beti izan gara etxean umetatik oso irrati entzuleak, eta bai, entzuten dut irratia bai. Ni goatzen naiz zutaz, zure zerrendak eta gaztean, eta nola izaten gehan iurga beren gora eta bera, eta goatzen naiz gara, eta urte mordoa, hemen, ja irratian da. Bai, zuek orduan, ze izango zen, 2005, horren gurua, 2005, 2006, eta goatzen naiz. Hori da, horri biltzen zineten. Entzuten botuak, bueno, eta zer moduz kalera ateratzearena, Mikel? Beti da ona. Ari zarete? Bai, ari gara, eta beti da ona estudioko epeletik atera, bota jantzi, busti, eta jendarekin egon aurrez aurre, jendea eta historiak irratirak hartza baino zu joan, eta bertatik bertara ikusi, bertatik bertara bizi, eta horren pareko horrik ez dago, ez? Kazetaritzaren oinarrizko printzipioa da, ez? Joan ikusi eta kontatu, berta albeste alditan, kalera. Zuentzat gainera, jendearen parte hartzea oso garrantzitsua da, ez da, Mikel? Bai, irratiak hori dauka, ez? Eta gainera, WhatsAppak ahotsak enduzien entzulein egin batean asko kutzi ziotelako deitzeari, ez? WhatsApparen erosotasun eta bizkortasun horrek erakarrita WhatsAppa bigaltzeari, baina orain audio formatua ere eskaintzen duen honetan entzuleak ikaragarri mobilizatuta daude. Eta amua egunero jartzen diegu, eta bai, hor baitugu irrati esatari potentzial oso onak, irratiz bestalde ere. Eta temporaldi berria orain hasi duzu, irailetik hasita zaudete, zer esaten dizuete jendeak edo, ze jaso duzue, Maider? Bueno, ondo ari zarete, Bai, jendeak ere esaten dizu, bai, ondo zer dagoen hobetzeko, ze egin liteken beste modu batera, guk ere hori gure buruari askotan egiten dugu hausnarketa hori, nahiz eta lehen esan dugun, igual eman bartzaiola, denbora pixka bat ere, balorazioak eta egiteko. Baina, bueno, eta batez ere, Eta gero, barkatu zaila neurri hartzea ere bai, ez? Ze dira, 3 orduko saio bat, astean 5 egunez, 15 ordu, eta ez da programa homogeneo bat. Ezin da dena entzun. Ezin da dena entzun, 8 lagun gara erredakzioan, eta bakoitza beretik dator, bakoitzak bere gustuak ditu, eta denok egiten dugu denentzat, baina guri entzuta gustatuko litzaiduken eduki bat. Eta orduan, horren eduki zabala egiten duzunean, erabateko eta besteko elkarrizketak, erreportajea, kontuak sartuta, zaila da ere, dakit nola esan, ez? Programari bentako neurria hartzea, batzuei gustatuko zaila eduki bat, beste batzuei beste bat, eta orduan horrela izan beharko du. Munduaren bukaerari buruzko tertulia bat ere baduzu, Zer buruz doa mundua? Ari gara helburura hurbiltzen? Mundua bukatu egingo da. Baina bukatuko da orain ulertzen dugun bezala. Hori da. Hori da ikasi duguna. Eta bukatu beharra dagoela. Hori da. Hori ere bai. Hori da urtengo apustuetako bat. Badakigu noiz bukatuko den edo? Berandu baino lehen bukatu beharko luke, gure ustez. Noiz behar bada ez, baina nola bai, ez da? Pixkanaka. Apurka, baina importanta bat ere katastrofista ez jartzea. Bueno, zuok abizatu, Zuok abizatu, bale? Pixkakara izedo, bunkerreko gitzak eman, eta ez. Denbora eman, pixkat. Hau, azken finean da, kurso berrirako egin dugun irakurketa bat, eta da, inguratzen gaituen guztiak iradukitzen digu, ezagutzen genuen mundua, eta azken 200 urtetan eraiki duguna, agortuta dagoela, edo agortzear behintzat, ez? Klimak hori argi dio, energiaren krisiak argi dio, iraultza teknologikoak zenbateraino bete dituen bidezidor guztiak ere, eta esan genuen, hemen behar dugu alako behatoki bat mundu hori begiratzeko, ez? Zergatik agortu den eredu energetiko, klimatiko, ekonomiko bat,
eta hotxa eman batez ere mundu berria pentsatzen, asmatzen eta marrazten ari direnei. Eta zentzuretan dago jende oso interesantea alor guztietan, ez bakarrik energian, izan daiteke itsas zientzietan, izan daiteke modan, elikaduran, jende pila bat ari da lanean mundu berri bat eraikitzen eta hori ematen digu hotxa. Orduan, ongi ulertzen baldin badugu da, planeta bukatu ez dadin, esango dugu, mundua bukatu eta beste mundu bat sortu. Hori da. Albezain azkar gainera. Beti ere mundu berri hobe bat. Hobe bat sorrera. Hori beste gauza da. Positiboagoa gara. Hori da. Hiru ordutan atala mordoska izango dituzu, Bai. Non disfrutatzen duzu egena? Ze atala da gehiena gustatzen zaizuena? Ordu bakoitzak badauka bere izaera bat, gure bigarren ordua, amaiketak ordua, bada pixka bat, seriosoagoa, gailan duagoak egiten dituguna, izan munduaren akaberak, gizarte gaiak, zientzia gaiak, eta amabitak ordua, azken ordua izaten da gehiago jolaserako. Oso jostalaria gara. Ordu hori da gehiena gustatzen zaizuena? Bai, bueno, bestetan ere ikasi egiten dugu, eta ikastea ere bada gustagarria, baina ondo pasa, gehienetan amabitako azken orduan. Eta batez ere? Gaurten, erleak, barkatu. Erleak, maiderren gaia. Erleak. Bueno, erle ibili beharko dugu orduan gaur zurekin. Maider, zu umetatik zalea, irrati zalea, Euskadi Irratian ibilitakoa, orain, Euskadi Gaztean, Euskadi Irratian urte batzuk bai. Gazteak baituzte plataformak, YouTube, Twitch, podcastak eta lakoak, irratiak oraindik ere balio du gazteriaren gana gerturatzeko? Nik uste podcastek erakutsi dutela, eta ikusentzunezkoak hainbeste gailendu diren mundu honetan, audioa hor dagoela, eta audioak baduela bere tokia, eta egin duela bere tokia. Egia da orain, hizkuntzak ere gero eta gehiago kontrolatzen ditugun honetan, ja ez dugula euskarazkoa bakarrik zertan konsumitu dezakegula, baita beste dozein hizkuntzetan ere. Eta hori da pixka bat, guk euskaraz jarduten dugunon erronka, ze nik uste dut entzunezkoa eta kasu honetan podcastak eta audioa sekula baino indartsuago eta sekula baino biziago dela, eta gure apustuak izan behar duela hori euskaraz eskaintzea, eta guk euskaraz egiten dugunez, pixka bat bertakotik aritzea, ez? Mikel, zu ere gaztea zara, zuk beti izan duzu argi irratian lan egin nahi zenuela? Ba ez pentsa, Ez? Ez, bai izan da audio formatua asko gustatu zaidan bide bat, bai, gehien nator kazetaritzatik, ez? Kazetaritza interesetik, eta gogoan dut, karrerako lehen urteetan, edo, ez dakit, ikasle nintzela komunikabideena kontsumitzen dituen denak. Bai, prentsa idatzia, digitala, internet irratia guztia, ez? Baina bide bat edo bestea hobetsi gabe. Behin barrua ezagututa, irratia nuke aldatuko... Ez? Ointxe galdetu behar nuen, gustatuko litzaizuken telebistan lan egitea, Mikel? Irratia niretzat da formato perfektua da. Ez ditugun elementu guztiengatik, denengatik. Da, eskuzabalena, egiteko oso divertigarria da, arina da, azkarra da, eta da erronka, sormen erronka bat egunero, telebistan ere bai badakit, baina asko sentitzen dut nire burua ez irratilari, baizik eta entzule, telebista ikusle baino. Asko gozatzen dut irratia entzuten, audio entzuten, podcastak entzuten, eta momentuz oso gustora nabil.